Instalatu dugun aplikazio bat kendu nahi baldin badugu edo berari aplikazio horreri emandako baimenak kendu nahi baldin baditugu, honako hau egin beharko genuke. Aplikazio bat deskonektatzeko ezarpenak gurpil hau erabiliko dugu eta hemen ezarpenetara joan. Behin klikatu ondoren hemen ezkerraldean dauden aukeretatik kudeatu aplikazioak erabiliko dugu eta kasu honetan kenduko dut BP simuladorea. Hau aplikazio bat da, konektatu nuen aplikazio bat, eta hemen aukeretan besterik gabe Drivetik deskonektatu eginen dut. Deskonektatu eta honekin ja desagertu eginen da, eta ja ez da egonen nere aplikazioen artean hala zegoen bezala. Bale, hemen ja ez dago. Orain dela hilabete batzutik honara, deskonektatzen dugunean aplikazio bat, emandako baimenak ere kentzen ditu. Baina hori ez da beti horrela gertatu, lehen ez zituen kentzen. Nahi baldin badugu ziurtatu kendu dituela edo beste aplikazio batzuen baimenak kendu nahi baldin baditugu, hemendik egin beharko dugu gure kontuko ikurratik klik egin eta joan gure kontua kudeatzera. Hori egiten dugunean aukera bat baino gehiago daukagu hemen ezkerraldean, eta kasu honetan eta baimenak kentzeko segurtasuna etiketa erabiliko dugu. Hemen beheko aldera joan eta ikusten dugu hemen zati honetan dagoela konturako sarbidea duten hirugarrenen aplikazioak. Hemen ikusten ditugu batzuk, baina guztiak kudeatzeko hemen eginen dugu, lotura honetan eginen dugu klik. Bale, eta kasu honetan ja hemen ditugu denak, ikusten duzuen bezala ja ez dago BP hura, baina demagun publisher lehen lotu dugun publisher, barkatu publisher LucidPress aplikazioan demagun nik sarbidea edo emandako baimen horiek kendu nahi ditudala, esaten dit ze baimenak dituen eta nik kenduko ditut. Ados, eta ja baimenak kendu ditu. Horrek zer esan nahi du? Ba, publisherren sartzen naizen hurrengo aldian, barkatu publisher, LucidPressen sartzen naizen hurrengo aldian, berriro baimenak eskatuko dizkidala. Zein kontuarekin, eta berriro baimenak zeinek diren galdetzen dit, eta baimendu beharko nuke. Kasu honetan eginen dut, eta horrela sartuko da. Baina baimenak kendu ondoren berriro eskatuko dizkigu. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.